Nik esango nuke askotan ez beti, baina askotan fusioaren justifikazioa, ez ekintza, fusioa beti izan da gure ohiko jarduera, baina horren aldeko aldarri eta justifikazioa batzutan abiatzen dela gure tradizio propioen ezezagutza batetik. Eta orduan eskura eta gure tradizioan izan diren baliabideak ez ezagutu eta kontrara urrutiko intxaurren bila joatea eta haien aldarria egiteak bultzatzen gaitu askotan fusioaren horrelako aldarrikapenetara. Nik, iruditzen zait, fusioa nahita ezkoa dela, etengabe gertatzen zaigun gauza bada, gurea propioa da, gure tradizioa horrela eraikitzen da, gure lenguaiak bai ahozkoak eta bai gorputz bidezkoak fusioaren bidez ere berritzen, elikatzen eta eraikitzen goaz, baina uste dut lehenengo eta behin gure tradizioak ongi mamitu behar ditugula, ongi ezagutu behar ditugula, eta horietan dauzkagun baliabideak ahalik eta gehien erabili urrutiko intxaurrekin ordituta maitemindu baino lehen. Uste dut, badaukagula hainbat eta hainbat baliabide kultural, adierazpenezkoak, gure tradiziozkoak direnak oso ederrak eta baliagarriak, eta gure ardura dela horiek ez gure ondorengoei, baizik eta munduari ere eskaintzea, ze hori ematen ez baldin badiogu munduak ere hori galduko du eta kulturak oro har horren hutsunea somatuko du. Beraz hori da, nik uste dut daukagun ardura euskaldunok, euskal musika eta dantzarekin alde horretatik begiratuta.